Paolo Raggiola. 36ko bagaian otomari. Garrik urtumen ososa aurkatxua jaisutan eguani, 18 dugu. Zate izan da, ni nosak hortan ez da horren duzari, baina garrik urtuan egunetan, hemen etxaun, gaineko partien karkaoa juan etxek, desmonti egitxo gota, haintxo hoginela, haintzara esan tabala. Haintzara, domeki izan, 18 julio, estoketa, domekan, hori ez dugu, baina domeka atzaldian, domeka eriskizuna hote izan, bosin meseta eta atzaldian eriskizuna, da, euren barinatik etor zile, barinara, erixak hunde barinatik etor zile, ez izan izetek bigarri, da, ez izan bigarri, etxea etor zile, alak barbaru izalba eta besti, abetu izan txakora zauk eta abetu izan da, hemen beti juen da, hemen gora. Gure nizua, jentea kuadreli otomara bat edo. Eta hini, ez pasten da, oso noda izo zer. Minik ez egiziak egizetek egiten da. Iturran, te hamani jahak ungu baite, orduan baitu ditu baite, haintxe idepilun loin egin juen. Haintxe idepilun loin, eta gero bizamani pasabizkoan, Dracula edo, aurra. Horrek ikusi da. Txuri, movimentu karrik, eibarren urten, Eibar norrezelan armamentu egite zeuen aizkoriaz mendire. Eizuan bertako hori, mendire gunezko indea horretan. Zazpili hori nozein hor da. Gan guru basuko batxakala mago ikut da. Guti hori nosuz behatxua gu, da hame karkaba jauzak indea. Tunelak eta haetan, txetxelan torzen kalamuara, txaizat zelan ez da. Zazpili hori dizitule behar guru basutik behatxua, Laizardik basukak kontran, da han lautada bahak, lautada txuak, da han txosin zazpili bezei tehamanak den gero nizitxuan. Bai hor lomini hartak zuizian, lomini hartak zuizik aportu dihuen Mandiola Barsia. Mandiola Barsia, un Mandiola da umaino beheko lautxuen eizuan basartxea. Da han hortxeo aportu dihuen. Gurini joan mutik gazte bat morro, da bombo eta jortzuanin eta horrek lut pilu horretzak joan mutik gazte zeak izan etxak izan da, eta bertan hote izan. Bertan hote da, sortzen bat euren mutilak atu ezin txin, ikustu baina bombik eksplotetu baina lut pilu hartzaten joan. Haintxe ertzetik hartzen duk, haintxe pretio osenetik ertzartzok. Haunek kalamonek ostetik ertzartzok, bai. San Martin da honet dano hartzen txuk, handizek, gure basotik bizibiztan datzuk. Torre behit ezitxuan milizian nugu eta goiti bera barinana eta torte izien. Etorte izien barinana eta. Txarran, baina entara osin bi doiru hori bai, baina espetak egitea, beste. Hemen markina bat dintzutun dena jugat, markina bahatute, markina ditu gora garnikalda horra pasau zirela. Da horrentxe bakia, gero, zazpili beten de gero. Aprila edo... Hori jo. Kalma, hilalapan gora. Hilalapan bizatatza duk horre, baina digorako hortxe gora iote eguen. Bai. Hautzari. Ioiti gora. Hamen dipe bai, hamen dipe aurten joan, zuzen daunak. Zer duzutxe bizente bergara. Izi zeizan hori, zer kastela sartu eguen. Guri kastela sartu eguen. Sartu kastela eta egin hituan, dozen ardimateun edo egin hituan. Dozen ardimateun egin hituan da, Bilbo honezte zelako reunio edo gonzala eta eta eguen. Eta azita benien, nik ze partiduteko, ze txalu jo. Eibarrak guri horrek txalek gero eta bisa honin guerak darpende kartxatik eta eguen. Atxik txalu jotzelako. Horrek entzune ez dut, baina txalu jogola etxe posto genio, atzenengo kintiade posto genio irugula osate joen, 18 urte egin da. Joan nomi unerta sartxua do, horretik joan, danto masabe ditea. Posto genio atzenengo kintiade atrepo joan, 18 urte genio gaztio gezin atrepo, eta 18 urte atzau genio joen.
Kalamua putetik goitu berago izela harta partzera. Pronto eta guztiko etxe izuan. Pronto eta guztiko, antxo entxeak, paeta, prontoian, paeta eta horma zarra gantxeak. Horra parta ez topestan. Horra parta ona, hemen etxuran gurun zuan, zulua tola tiru hertziko moduko, porlan zinde. Ara, horretan bai, gauripu bai, izek zuanak txuzanak eta horra, bat ametxe, sakontako bizkartzen bai. Karkaba zulua den horretzen gero gainen lurre bat eta tiru egin. Ametxe gora, ametxe txurran aurten da, gero, arei eta, gaita programan eta hortxak. Batzuk argizek izituan, untxe, urte bat edo, ustu makar dago zintu da? Bai. Azte, karretek etzen ibernunen buruzia, karretek etzen buruzia eta gana bak ikatzau edo, gana eta gustu, albuta. Gustu albuta eta nire eusek arre uste. Da, azen alet zain mene gitsi, ara gitu. Anasko bien? Kasko, harkizan da bina. Orduan geixi hau bai, itxiko zituan, eskubun barren, geixi hau bai. Zerrek, haurti, norra, tonata baina, pusionementu nota, eskubun barren peligru asko zaten guen, beti paste iztuan, zein, kargan zen bu, eta kontu mutilak eta orduan eskutau, nana eskutau libre eulaktan. Abio kuadrili etorte iztuan da, bebetik da kontzuen, baltzak, abio baltzak eta zen bebetik da dut, geldi etorte iztuan, lento. Gero, zelan zagontzu pasatu bat abeste txasku inaizen daunak, apeli dute daunak, eta aizpeko izona hile nihikuen. Barinak aizpeko gerrori ondaitxe, hile nihikuen. Aizpeko hile nihikuen. Ola etxeruen, kastela egun da, kastela zibili eta pasau zindora garnik aldata. Axe mentzik alde beninen zei da bakatu izuan. Soldan negulu pranko Donostien hori ginduan guk. Donostien desfila ginduan Donosti. Loilan nintzu amat Donostik eragotxo loilan. Nintzuan oinezuko untxasen da kosbatu bat joan 2 maio egunezuan bajoan bero bat. Asuan berue. Traje eute, Geldi, Pusila honan dala hainbesten poan. Geldi koskuztzen. Da, eber dugu nagertu zuan saldi zuri baten gaien, zein, txantxago zioa, zon txikitik zioan ba. Pasta zon aurrin da, darratunten. Txiken egon behin da, jota... Franko bera. Franko bera, bai, usatu nara, ziren mutu. Hortze txominen atortu zuan generu eta hanen mote juen persona bagotzeko, zemate persona zaz, onmeste da, azok onmeste, urixu onmeste, eta... Garbantzu eta dana mote juen.